Iker, konta eguzu, nolako da txerrendulari baten uda bizimodua? Bueno, uda eta negua berdina izaten da, entrenatu, zaindu, deskantsatu eta lasterketa asko korritu. Askotan entrenatu baino gehiago lasterketa asko korritu, ez dudan orain lasterketa asko dauzkagu, astean zehar lasterketak, asteburuan lasterketak, orduan entrenatu baino gehiago esango nuke lasterketa asko korritu eta ondo deskantsatu. Kursuak agota, egun dana entrenatzen, baina, ondo hau, azkenean denpora pilako entrenatzeko eta beste gauza batzuk iteko bai. Gauza batzuk alde batera itxibidea, adibidez juergan urteetia eta hori, zue lagundana juerga duzen milartian, zuk entrenan biozu, baina, azkenean polita bai, ez? Karrera pilako hemen eta disfrutaileko momentua bai da. Asko entrenatzea tokatzea, baina askotan, gaur justu ez, baina bero askokin eta hola, eta, baina gustu hartza dugu. Gauza asko ere sakrifikatzea tokatuko da? Bai, azkenen kuadriakok eta oporreta juteia, plan asko, parrandak eta hola, baina, guk nahiko serio segi behar deu, eta ez zenga apuntatu olako planeta. Ikusten dituzu lagun guztiak festetan astebururo irtetzen eta zu gehienetan etxan geratu behar zara. Beste batzutan agian prestatzailearekin hitz eginez festa batzuetara ateratxa lortzen duzu, baina ia zinezkoa da irtetzea. Madrugatzea, gero txirrindularekin joatea, goiz, ze bestela beroarekin eta gero zure gauzak egiteko, lagunekin egoteko edo dena delakoa. Nahiko sakrifikatu behar da, juergekin eta hori, geldatu behar zara etxean, ez atera beste. Eta, lasterketa baina egun bat aurrea lehenago, etxean gelditu, deskantsatu. Lasaia, txirrindulan, ondo jaten, ondo lotan, egun batzuk lagunekin eta kompetizio asko, lasterketa asko. Baina azkenean mundua gustatzen baldin bazaizu, ez lo que hay. Azkenean goizetan entrenau, eta gero ez dakit deskantzau, supongo playa, piscina, depende. Eta depende gaitxa karrera daukozun, karrera bat maukozun entreno motzauak, eta ez dela meter horaz. Hori da, azkenean eudan aprobetsatzeu, ordu horre daukoguna goizian entrenau lasai, esnatu lasai eta gero atzaldia deskenatzatzeko azkenean urtean zihar pixkat hiltzen galako korrika. Inbidea pixkatekin bizitzen da, zure lagunak eta batzuk farran ikusteoz eta zuke formal edo ibili bisa eta deskantzaten eta holan ondo karreretan ondo ibiltzeko eta gero deskantzi otxo bat edo euki eskero aprobetxau bihar disfrutateko beste gauza batzutatik. Beraz, zaiena sakrifikatzeko beti juergak dira? Ez, baina batzutan bai. Azkenen kurson zehar baino demo gehiago aukeu entrenatzeko eta deskansatzeko, hasi que ikasteunak eta lan aiteunak eta hola ondo tortzea udara. Denbora asko beraz ibizeltan ibiltzeko, baina beste hainbeste goz egiteko, ez? Denbora libre gehiago, lasaiago, eta lagunekin egon, da familiekin, da hola. Asko esaten digutenez, gogorrena sakrifikatzeko beti juergak omendia. Azkenen kuarriako guztik eta hola juergan ibiltzea, baina guri gustatzen zaigu, eta beste modu batea disfrutatzea dugu. Uda pixka deskonektatzeko erabiltzen dugu, biziketaz aparte beste ekintza batzuk egiteko lagunekin eta eguraldi hona disfrutatzeko. Deskonektatzeko, baina oraindik ere karrerak izaten dira uda partean, beraz oreka hori mantendu barra dago. Baina ondo organizatze bazea daneako denbora badago. Lagunekin pasatzeko, erreko festataz gozatzeko eta ondartzera juteko. Printzipioz, entrenau eta deskantzau, ez? Eta gero, igual urtean zehar ez dozun itxen gauza batzuk. Baina nahi bozu ondo ibili, entrenau eta deskantzau. Ze gauza dira horiek? Ez dakit, igual piztinara fan egun baten, playara, ero aste bete albasara fan oporretan, oporretan. Pertsona normal batek egiten duen uda más o menos ere egin daitezken, ez? Eta beti sakrifikatu behar da, zehose. Bai, azkenean hartzen bozu momentu batzuk egunean zehar entrenatzeko eta horri gauzok,
Ez dakit ni adibidez aurten egona aste bete Katalunian oporretan, erundo bizikleta, eta ibilileike playan eta genbe bai bizikletan. Bueno, gogorra. Eta lesio batetik heldu baldin bazara, pues guaini gogorra nire kasun baldin bada. Denboraldian zehar asko sakrifikatu eta ondo egoteko, nestan lesionatuta egon, udan ere sakrifikatu beharrekoak dira, ez? Bai, besta utzi barrazu alde batera, lagunak ere eta konstantzia, entrenatzen egunero baita. Eta konstantziari nola lortzen da? Pues burua, bakotxak hartzen du berez. Baina bueno, pues entrenatu haunitz eta hola bai. Uda serioa, jorra gutxi, entrenatu asko, gaur bezalako egun baten, laune playa jundiela, korritzea eta horti dijo uda. Ondartze egun horiek sakrifikatzea gogorra egiten da batzutan, Bai, gehiagolako beroa egiten honen, baina baki zer daun. Asire, entrenatzen hasten txaretik bakizu ze basa behar da mudan, atxike mentalizauta gare eta topea bukatzea. Gustatzen bazaizu bizikleta gustora egiten da, baina bada zaila, ze dabe lagunak piztian taula eta zu entrenatzen, baina gustatzen bazaizu afizioa ongi eta gustora. Sakrifikatzeko asko aukiko zuen beraz? Bai, baina esan dudana, bada azkenean kirola gustatzen zaizuna eta aurre egin behar da. Urtero baino lasaiagoa, ze azkenean ez dago unibertsitaterik ez da olako konpromesurik, orduan denbora gehiago entrenatzeko, gainera eguraldia hobeagoa izaten da. Orduan entrenatzeko ordu gehiago ditugu. Bai, hori ikasketak alde batera itxita bastante denpora hartu leike, baina bizikleteak igual denporia hartzen dau, udan. Bai, bizikletia segun zelan hartzen dauen, lehen esan duten bezala, bakoitzak segun zelan hartzen dauen, batzutan izen leike pixkate baditzeko modu bat, eta beste askotan itoleku behizen leike, hasi que importantia horren balantzia mantentzia. Normalin entrenau eta gero deskantzau, entrenamentu gogorrak badukezu eta libre dauen egunen baten lagunekin edo denbora libri aprobetxau gehien guztetatzen eitzeko. Gehien bat entrenatu eta deskantzatu. Gero hortaz aparte beste deskonektatzeko denbora baten da, baina gehien bat hoi. Asko sakrifikatu beharra dago, ez? Bai, gehien bat udara izaten da momentu zailena, esango deu, hortak sakrifikatzeko, ze eguraldi honakin, oporrakin eta lagunak eta inguruko jendeak beste bizimodu bat edo gehien bat... Goizero gehienetan plan bardina da, entrenatzen urten, lagunakin edo danalakoakin, baina entrenatzen urten, da ero arratzaldia gehitxu disfrutateko aukeria. Oso zaila, ze daude festa asko eta ezin duzu festetara joan entrenatzera. Txintxo ibiltzen bestatan, daten eta jazta, ateri konzertu ikustera eta itxera, goiz. Nik ez dut ez sakrifikatzen, nik daneako denbora teatzet. Deu. Nola, konpaginatzen zuen juerga eta txerrelaritza? Errasakakin entrenatzea teatzea eta hola pasatzea errasaka, bizi eta gainen. Kontuan euke bida, urte den basara egun baten, gero dakotzule 3 egun, desfasaute moruen, entrenatzeko kantzaute, eta berriro horario hartzeko txarto, ez niri hori kosteta jatxa, azkenien zelan egunero entrenau bihauen, urte den basara egun baten, gero hurrengo egunien kantzaute, gainera seguramente karrera eukiko zuen mendik 3 egunetara, ze aste danetan daz karrerak, orduen urten leike, baina kontu banik izan behar zu, presio bat daukola horrek ez. Keba ez, lehenengo 30 minutu bizik eta gainen, eta gero ja egarkizale. Alda urten be suabe, kontroletan badakizu zure buru, alegindu espasetan gehizei eta entrenamendureko hobeto goteko alegindu hori. Sakrifika balbada ez ebez. Ninaz bastante autoexigentia eta saiatzen az dan aurrera ataraten, ezer sakrifika barik. Pertsona depende izaten da, batzuk bai, beste ez, hori gustora ez. Ia da, azkenean inguruko lagun guztiak kuadrilla denak oporretan astero juergan egoten direla eta zuk beste gauza batzuk egin beharko dituzula, baina azkenean ere gustora zerbaitengatik egiten dugu. Oso gogorra izan dau,
Bai, eta hori da. Ordutegia moldatu behar duzu entrenatzeko eta festetara joateko. Tarteka bai, azkenean horreka bat hilatzea da kontua, baino kontu neuki behar da, gero deskansatzeko denboa gehiago beharko dela, eta entrenamentua edo karrera ikendu beharko zaiola denbora. Sakrifikatu errekoak sakrifikatuta, zer da gustoenen egiten dezuen hau dan zehar zuek? Lo da jan. Ba, guztia, la verdad, soy disfrutona, osea que guztia. Lasai lo eta gero prisa barik entrenatzen urten, eta gero arratzaldian lagunakin ibili edo denbora libre asko eduki, bentsat. Bueno, lagunekin egon, eta grupetan atea, egualdi hona aprobetxatu, bide berrik ezagutu, eta hola. A ber, nik pertsonalki nire lagunekin planak egitea, bai bizikleta gainean edo bizikleta kanpoan, baina batzutan, gehienetan bizikleta gainean. Lagunekin joatea, taldekien joatea eta grupetakoekin joatea pintxo hartzera, hor geratzea ordu terdi eserez egiten eta gero etxea bueltatzea lasai. Bai, azkenean sakrifizioak bako bere puntu hona, ze entrenaien disfruta dukin du. Eta, karetan ondo biltzen bazabe, bere erantzunako, así que... Bueno, momentuan arabera, ez? Segun oso itxotan hauenien bizikletiakin bai eskertzen dut egun lasaixak, gentiakin geratu eta kafe bat hartu, eta beste askotan entrenamentu hon batek asko motibetan dau. Batzutan behin leike zertxu bat urten barik lagunen beste, apurrak itxitzu, baina, horixe bai, geuk elegidu dugun eukeri da. Ni sorta handia daukat, nire lagunak ez direla oso jorgazaleak, baina batez ere etxean geratzen zara eta mas kolgau. Bai, tarteka grupetan ateatzea eta hola, pintxoa jatea jotegea, lasai, eta bai, gure planak behiteiteu. Lagunekin txirrindolan egotea, taldekidekin edo, grupetan, kafea eta ondo. Nena novia bat eduki eta estable egon hobeto. Noiz bainka ongi tortzen da. Baina, egia da, azkenean egoten bazara egunero festetako ambiente horretan, igual gehiago nahi duzu, ez dakit, desfase hori, baina bestelan, niretako nik uste dut errezagoa dela, novia izan da, baina ez dakit. Kontrol modu hon bada bikotea izatea? Nire kasun bai badauket, eta ez da txarto, nik pentsa dute bastante ondo erute hotela holan, así que alda izen baiet. Txerrenen artean ezin da legatu. Ez, gure artean ez da zer. Bikotek utzi emar dira, baina udan zentrau, bizikletan, bikotek hori entenditzen bada ondo, bestela temporada eta gero. Hori da, udazkenan, goxo pasatzeko eta udan playa. Aldaskara joaten gara, eta gero urtea bukatzen egiten ditugu beste gozatzuk. Gero hori, temporada bukatzen badugu denbora beste egiteko. Temporada amaitzen disfrutatzera. Bai, akitzekin denboraldia orduan bai ongi aprobetxatuko dugu. Gazteizen ikasten dugu bai eta Gazteizko girua be aparta danez aprobetzaten dugu buenak bai urteteko pizkat. Hori gaina unibertsitatean hasten da eta ostegun tanta hola pizkat parranda, pero goizetxea eta ikastera. Zuek joa bintxoak ondo hartze dituzue? Iruñan ederrak dira. Hoi da, temporada bukatzen aprobetxatu behar da. Pretemporada zi arte, aldan guztia aprobetxatu eta disfrutatzea tokatzea. Temporada hasieranetik ia ez dugu zerrin eta bukautako ningo dut eta orduan aprobetxauko dut eta egurre orduan emango dut. Azkenen urte guztie txintxo egon eta gero aprobetxatzeu juerganatea eta urria eta azar ondaula aprobetxatzeu. Eta importantea deskonektatzea, berriz temporada gauak inazteko, baina ez dara pasagabe azkenean. Eta gainera herri batzuetako jaixek ondion ez die bukatu, así que hori aprobetxau da. Juntatzen gara, eta afari bat dugu pendiente, de hecho, Malerrekako txirindularik, bai. Malerrekako bakarra izan da, zaila hon. Malerreka bastan eta bortziri, bai, juntatzen gara denak eta urtenero juntatuko gara. Hori da ez, nik uste dut trukoa dela, negu parte horretan ez da zenien karrerak, izatea ahalik eta
ziklista gutxien, ez? Osea, ziklista bizitza gutxien eramatea, gero urtean zehar mantentzeko konzentrazio hori, ez? Azkenean, hori, abenduan eta egoten bazara oso zentratuta eta entrenamenduetan eta hori, gero ekainean normala da beste gauza batzuk egiteko izatea, ez? Baina, bueno, hori, nik uste dut, aprobetxatzen bada ondo, negu parte hori, beste gauza batzuk disfrutatzeko, gero hobeto izaten dela. Azkenean disfrutatu ere egin behar da. Pues urrian alduguna ateratzen gara, baina pasatu gabe eta hori. Orain dira Bilboko aste nagusiak orduan, bai, zer egingo dugu. Bai, ja, temporada akabota ja oinatiko jaitxak, así que aprobetxa egin ja urtero, eta ondo torten da bai batzutan. Bai, justo guia gaur bukatzeu gehixenok, eta ontxe justo Bilboko jaitxak da dela, bueno, jendeak aprobetxatzea nahi badau, edo kanpora jun oporretan bizikleta gabe, hortarako momentua da. Pues afari bat egin, temporada amaitzen delako, eta pues gero Bilboko festetara joan, zelan. Urtea Altsasuko festetan bukatzen da, eta gero hilabete oso aprobetxatzen dugu gure artean ere ateratzeko. Zuek elkarrekin ere ibiltzen zarete urrian. Bai, no nos despegamos ni pagando. Momentuare batea normalian bilatze deu, hortako, eta bai. Son. Eskerrik asko.